radio. No, no. Benetan sortzen ezkideri zalantzak zuz. Agian sexualiz izan duzen. Sortzen geranetik, gero bizitan zehar loratuko den guztiaren hasia gero baitan gana. Zonbait banditzapenekin egiten dut eta ez behar batekin ere, ez beharren batekin ere, talka. Agian, ezinbesteko ez beharra, garatu beharren guztia garatzeko. Baina sena, zuber bezala egiten du bere bidea. Eta gure pentsatzeko modetatik aratakoa. Ez ezenik zorri diolako, baizik eta bizitzearen berezkotasuna hortan dazal. Geure berezko gauzen zare garen hau, beharrezko izaten dugu, haize espirito duri, itroko ez bada. Eta bizitzan egiten dugu guztia, guztia, kultura denez, onerako eta sarreako, denetanik egiten behar dugu. Bakoitza, bere kulturaren ondorioa da ezin bezkean. Eta gero esango dugu, askotan esaten duen moduan, gauza batzuk kasualitatez gertatu zezkidua, agian kasualitatez ziren. Eta gero gure kultura nozarrotua den meritu kontaketa eta ondorioz horrelako zaila. Baina nik zinez esan duzuet, zinez. Ez dut, inork baino meritu gehiago duenaren sensazioa. Suerte handia da gure lanbidea horratzen ari zen. Eta gaia, nire azkuntza, artikularean, oso lagunari izan zen, eta da. Hain da janari hona, diozera doa. Barrean dara magun, ilusiozko bihotezako, espiritu handia da, saia. Baina ni horregi zehar kabe den behiratu ezean, arrazaitu diretik bihurtu diretik. Eta ni horretan nago gaitzen, ni horregi behiratu. Ez alde, hemen ikasi etorkizera. Hala, jendarte kantazaren zaharra. Eta horiek biziki posten dira gure pasatuko da. Eta bere gure matu baduzean, bere txalo eta afektu hartu saitzen dut. Eta hori gatik dago nire bat. Sari hau, usta handia beran,
guztioi zuena. Eta ze bidez dago hau behin eskigitzea da. Gogoratu behar ditu eta eskertu nire ibidean lagun izan ditudan entzitariak. Baita ere nire zonbait puntuetan arte direnak eta lagunak. Gazterik, plazera handia da, guretzat, dominen gurean, Mikel eta Nestor izeratekin akeri izaten. Eskerrik asko agintari, eskerrik asko nizautu duzioari, eskerrik asko